Kantu bat, minutu batean. Akelarre, euskal musikan arrasto handia utzi duen taldea izan da. Jarraitzaile sutsu eta fidelak dituena. Kantu arrakastatsu asko izan dituzte. Eta norberak badu seguruenik bere kutxunena. Baina zalantzarik ez da, guztien artean gauero izan ditekela ezagunenetako bat. Hemen duzuen neuk sortutako bertsioaren zatitxo bat. Eta YouTubeko kanalean kantuaren bertsio osoa. Deskribapenean, esteka. Entzun eta gozatu. Gauez rockero, aritzen gara zualai, espentsak gaudela ero, baizikan musikaz blai, gure doinuak eskaini, ibiltzen gara non nahi, hemen gaituzue gauero, martxoso guztien zain, burrundata